Bueno, bertakarik lehenik eta behin, ez, azpimarratu behar da ez daudela garbi zeintzuk dian. Ez dakigu ez guk eta nik uste dut ez inork. Ez dakia garbi ostiral artean goizaldeko bostetan ze pasatu zen. Orduan, gertakarien ingurun ba, valoraziorik ezin daiteke egin, ez? Guk uste dut hori dela egokiena. Gero, bai baloratu behar dela, horren ondoren, garbi ez dauden gertakari batzuen inguruan ze bertsio eta ze zirko eraiki denez, bai zirkoa da politikoa, zirkoa judiziala eta zirkoa baita nik uste batez ere mediatikoa. Zen nik uste dut edabidek paper oso, rol oso garrantzitsua jokatu dutela gertatu den guztiaren inguruan. Azken batean gertatu izan dena, osea gertatu dena da, ba bueno, gertakarien arira bi pertsona atxilotu zituztela lehenik eta behin, bi pertsona horiek Iruñera eraman zituzten, gero kalera atera egin zituzten, ez? Eta gero, bueno, larriena izan da, COVID-eren salaketa baten ondorioz, kasua Audientzia Nazionalera joan dela eta terrorismogatik epaitu izan behar dela. Baina ez da, epaitua izan behar dela, badirudi jada epaitua izan dela, ze zazpi pertsona daude jada espetxean, errugabetasun printzipioa, presuntzioa ez da inungo kasutan errespetatu, ia leku guztietan, edabide guztietan, behintzat Espainiar edabidetan zazpi pertsona horiek erruduntza jo dira, eta bueno, gero zazpi pertsona horiek gain baita ipartu da, beste lau pertsona daudela. Bi egoera nahiko banasian, oraindik ez dago lagarbi beren etorkizuna zein izan behar den, eta gero beste bi adin gabe. Eginda herria bera, herriaren, bueno, Gazteria bera ere bai, nik uste dut kriminalizatu egin dela. Orduan nik uste dut, ba, oldarraldi oso latza izan dela eta eraso hori sentitzu dugula gure, ez? Eta nik uste dut herriaren gehiengoa sentitzen duela, ba, erasotua izan dela, ez? Ez bakarrik agian sektore bakar batek, nik uste dut herri osoak sentitzen duela, erasotua izan dela, eta nik uste dut horren lekuko edo horren erakusgarri dela, atxiloketen ostean emandako kontzentrazio guztiak, manifestazio guztiak. Nahiko argi dago, mas mediak edo delakoak egin duen trataera, ez? Kasu honen inguruan, horreitik atera dira, interes politiko oso markatua daude honen atzean, horreitik atera dira Rajoy eta Katalan ministroa hau salatzera. Horren ondorioz, mas mediak egin duen trataera horren ondorioz, nik uste herri osoa batu egin dela, ideologia, pentsaera eta bizimodu anitzeko jendea batu egin da, eta dinamika desberdinak sortu egin dira herrian. Dinamika horietako bat, sortutako herri asanblada da, edo plataforma, altxasorra eta garro, izena duena. Eta plataforma horretan, ideologia osotako jendea dago, eta nik behintzat dut iniz ikusi herria hain batua, eta helburu bakar baten atzean pausora. Mila esker, Sakanara eta Altsasura gerturatu zareten hoi, eta hau ez dela hemen bukatzen, lan pilo dagoela egiteko, oso bide gogorra daukagula gure aurrean, eta hauek kalean egon arte ez gaela geldituko.